datorren ikasturtean 50 urte beteko dugu. Hemen Bilbon sortu zen, justu 1975ean. Eta izan zen, nolabait esan da, lehenengo euskaltegi maila profesionalean sortzen mundu honetan. Izena, Jose Pablo Ulibarriren omenez hartu zen, eta berak euskararen alde egin zuen lana eskertuz. 50 urte ez da gutxi, beste 50 urte aguantatzeko indarra izango genuke, baina ezin dugu ahaztu hiltzeko jaio ginela. Gure helburua euskara mundu guztiak ezagutzea dela. Gure euskaltegitik ikasle piloa pasatzen da urtean, 2000 lagun inguru, eta historian zehar 600 langile baino gehiago pasatu da. Hoietako batzuk, zoritxarrez betiko joan dira, beste batzuk hemen zaudete, eta oraindik ere jarraitzeko asmoa badaukagu.